horiek behar ditugula azken. Zuek, ze moduz, gaurren izan gertu ni, astelena da, 3. astia, lehenengo erakutzen dut nire pijamia, beti erakustet, baina me hace muchísima gracia. Ya recuperado kamaria, recuperado jarri gatxartel bat, eta gaur argixakin me bainago grabaten, ez dakit, me ha apetecido. Eta pixkat nahi kontau, zelan abien sentitzen eskin aldixan. Pixkat sentitzen dut, espaldi sentitzen ez eman gauza bat bideoak itzen. Eta da, ematen duzta como beldurra, beldurra ez dakitan hitza, baina sentitzen dut batutan, tipo, nik kontatzen dutela en plan, hemen ere bizitzia, evidentemente gauza batzuk kometidu itzen ditut, baina, kontatzen dutela nire bizitzan parte asko, eta como hori, pues, zabaltzen izela pila bat, eta batutan, pues, horrek bai beldurra ematen da bela, evidentemente. Eta, sin más, hori nahi nioen, zuekin partekau, así que zuek jomean nintzen konpentu gabe gauza super importante bat. Tableta, e-booka, rekuperatu dut, hau nire amana da, esan, ja nirea da, super sarra, bastante sarra da, eta hau, bastante jodiduta. Baina, lo guai da, itzen duzula hola, eta argixa daukala. Eta, gero bai dago guai daukala, hau, orduan jasartzen duzu esku hola. Hola, zuek, ze moduz, egunon. Sartu nahiz, momentu baten TikTokera ikustera, azto gabian gorden eman gauza bat, eta gertu jat, beste bideo bat, evidentemente. Ester YouTube egin da, Ester Ritz edo lako zeuze, baina, itxezuzala bere aitai, gabonetako zesta bat, bere aita autonomoa izan dela beti, eta inoiz ez da bela eukin gabonetako zestia. Orduan, okurri du jat, karo, nire amatatia bai autonomak dira. Eta inoiz, nik dakitela, inoiz ez da bere euki zesta bat. Nire aitak bai, baina, eta nire tiok, baina nire amatatiak ez. Orduan, pentsau dut, gabarratzaldian, jutia erostera gauza batzuk, itxeko, mini zestita bat, porque evidentemente, nahiz arruina beharritzen zesta bat, porque inok ez dut askatu, baina tipo detaile bestiela. Eta gat superdideia horna, tipo, jende asko autonomoa da, eta igual, ez da euskaulako gauzak, eta... Hola, noiatian etxuera, kriston txamarra luziakin, porque kriston eta daukat, eta gero nire pistinara. Eta aprobetxa huiot, nire lehen guzinak etxera dira zela gero, pa que me lleven. Porque es que ante todo, baga. Pistinati bueltan, bela ertxeko bagaldu dut. Hasta eskina. Eta zinean asko zotan duzu bengo zebada, eta hartu etxamarrote hau. Baina, barrutik kapa gutxi dauzkat. Donostira, eta gero, azkainera. Hola, zuek, ikusiko zuen bezala, esta señora, ez duzte serio hartzen, gare Baionan, hemen gare rekursoak hartzen, maio gurekin dago, eta hori gabiz kalia rekorritzen, eta gero eskalduko maiekin, eta goiez eskainera grabatzera. Zuek nire palo ez da zibatzen iztu behar ikusten garen, nire palo. Zuek uste dugu ikusi dugula misil bat edo ovni bat.
Ez, pasamos da cacharro bat, un objeto volador no identificado, kriston zaratia ditzen. UFO. Hola, zuek, zen dut zua. Buelta, naiz lehen guzuekin merkadonan, eta joniz itxera jatzera gauzak, eta de repente telefonoa, eta aroa, nereko jarriko aroa, berezizia dela Holandan. Pues nada, que bergaran dago! Que fuerte, flipatzen, eta daukat hemen bere azokako trastuak. Pues nada, fatal, pero es que me da igual. O sea, ixe naiz de la emoción. Gauzika giltza puerta alian, un eskandalo. Zuek, ze moduz, bueno, ostiralo, por fin ostirala. Zerako gogoan eukan, ostirala izateko. Patricia Kamariana hilinbia da segiduan, así que bueno. Engotzuet, un breve update. Gaur, noia matera nire amaitatiai oparixak. Así que, bueno, noia ontxe. Eta nahi baduzue ikusi dagoen barruan, pues daukuzue TikToken ikusgai. Eta hori, pues, espero dut gustatzea, ez dakit alko duten gara hauen reakzioa, porque pues, jendia gongo da pelo eta hori dara. Baina, bueno, así que, bueno, ya. Ikusi nire umetxua. Eres umetxu bat, Andrea. Zuek, ikusi, gutxi ikusiko da, baina behitu zeinekin agon. Hemen dago Ibai, itxoin. Ai, que pegau binda. Zuek mikroa pegau, jat. Artu, inberban. Kaixo, Andrearen aste honetan nago irteten, bai top. Hemen gauz Santo Tomas, eguna ospatzen txikitero batzuekin, top gau. Txikitero Bilbo kantariekin. Bilbo kantari txikitero. Txiki batzuekin. Nire galdera da, zein da The Real Maketo? Hau? Mereziotek. The Real Maketo. Zuek, behitu guai.